Musika eta akzio. Non gaude, Peio? Bueno, bideoklipa grabatu berri dugu. Korrikako abestiaren bideoklipa. Eta gauza makara. Eta pozik. Egia esan pozik. Uste dute pieza berexia geratu zaigula. Lantalde ezin hobeago batekin eta bueno, harro eta gogoz, ikusteko gogoz momentu honetan. Plano sekuentzia, egun bakarrean dena grabatua, hau, bueno, zetaken egiteko moduarekin loturik dago, nahiko txo. Azkenean hemen zetaken lantaldeari da lanean, muga ekoiztetxearekin bat ere, baina noski korrikako abestia eta bideokliparen testu inguruan, ez? Orduan hor, batzordearekin harremana ezinbestekoa izan da. Ulertu behar ondo, denok dakigu korrika zer den, baina agian barrutik ere ulertu beharreko zenbait gauza daude. Eta uste dut elkarri ondo ulertu diogula eta mezua ondo transmitituko duela abestianek eta bideonek. Kanpai batekin abiatzen duzu eta aipatu diguzu obsesionatuta zauzkala kanpai horrek azalduko diguzu zergatik. Batzordeko jendearekin bilduta berehala eskatu nien mesedez trasladatzea ere eurek gogoan dituzten, bueno, jasotako kontuak, ez? Korrikarekin loturiko istoriotxoak, anekdotak edo dena delakoak, ez? Eta horien artean, bazen bat oso kuriosoa, gainera, etzen oso argia, esaten zuen igual korrikaren lehen edizio batean Euskal Herriko herri pilo batean aldi berean kanpaia jozela, ez? Elizako kanpaia, ez? Eta oso boteretsua dela sinisten dut hori, ez? Idei hori, ze azkenean, Eliza asko dugu Euskal Herrian, ez? Nik herrian bertan badaukat bat, kanpai potente batekin. Eta imaginatzea horrek duen indarra Euskal Herri osoan aldi berean, une berean eman zela egun batez, nahiko boteretsua dela sinisten dut, eta gainera zer, eta korrika bezalako proiektu bati hasiera emateko, ez? Eta ideia hori abestira trasladatzerakoan, abestia kanpaiarekin hastea erabaki nuen, ez? De hecho, pre-rever moduko bat sartu nion kanpai horri, abestian entzuten lehen gauza izatea kanpaiaren kolpe hori, ez? Dute oihartzuna aurretik, baina oihartzun hori horrek ere islatzen duela, ez? Horrek izan ezaken boterea. Gero abestian zehar ere badira, kanpaiak ere, ez? Eta kanpaia bera bada, zetaken soinu identitatearen parte, aztilen diskotik nahiko txolandu dugun elementua, beraz hemen, argia zen horre izan behartzela eta nola ez lehenengo kolpe horretan. Klixe batetik arauko zerbait garela diozu, euskara garela. Erramunekin zure abesti baten kantatu duzu, oraingoan ere bai, korrika abestian. Zer esango zeneke gauza bera leporatu aldizutenei edo leporatzen dizutenei, hauts kritikoiei? Asko maite dut Ramon. Egin behar dugu, prestatu behar dugu posizioa bideorako. Grabatuko dugu bideorako posizioa, bai? Tokatuko zaio Ramoni, maitasun eskutitz bat. Bigarren partean, junkeraren zandan gotzu ditu. Hasieran kabara zure atzen egongo da. Ikusiko da zure bizkarra, baina ez zure ahoa. Orduan, zuk Ramon begiratu maitxuxi, zentzuko da, 2, 3, 4, maitasun eskutitz. Hori da. Eta zuk ahoa, musika oso altu egongo da. Jaleo, oso altu egongo da. Bai? Venga, ba. Torri nirekin. Bideo herrian. Eta zuen horriek trasuizu ere. Eta orduan, jarriko duen Ramon, hemen. Hementxe. Eta maixuz hemen. Eta bigarren partean, nahi duguna da zuek hau altxa. Bixatzen du, Bien artean. Bien artean. Aber, altxatu. Posible? Eta orain? Eta Ramon klitxe bat dela pentsatzen duen horri, zer esan, ez?
dakit. Iruditzen zaite hausnarketatxo bat behar duela, eta horren gainetik Ramon ezagutu beharko lukeela. Hori bai dela marabila. Hortaz, abesti honek zera lantzen du ez? Euskara gara da, korrikaren aurtengo idei zentral moduko hori, eta nik hemen batu nahi izan ditut, gainera argiki definitu gabe zergatik euskal identitatea beregan duten elementu pila batu nahi izan ditut, ez? Referentzietan, euskal mitologiaren referentziak noski, herri gora bera, Maixux eta Erramun noski, Jose Ramon Andaren obra erabili dugu bideoan, hor bada zerbait gure identitatearen zera hori, ez? Eta sinisten dut agian aukeratu ditugun elementu guzti horietan badela benetan gure erroan eta ardatzean egon daitekeen ingrediente hori gehiago gato bask edo pastel basko horietako batean lauburu bat jartzen dugunean baino, ez? Piskat hori da erreferentzia, eta munduko maitasun guztiz aukeratu ditugu identitate hori errepresentatu dezaketen elementu horiek. Horien artean, Erramun, nola ez? Erabe zinenetik kantatzea amesten zenuen abesti bat zala, zenuen moduan orain islatu duzun ideiarik? Korrika niretzat beti izan da txiki-txikitatik, korrika pasatzen zenean zen, ez dakit, akontezimendu ikaragarria da, ez? Eta, berehala hasi nintzen ni musikan, nik 8 urterekin ja tromboia jotzen nuen, ez? Baina gainera abestigintza herrikoian 12-13 urterekin hasi nintzen, gutxi gora bera, ez? Eta beti abestiak idatzi ditut, eta ez dut nire burua abeslaritzat hartzen, eta ez tromboilaritzat, nik abestigilea naizela esaten dut, azken garaian behintzat, eta azken urtetan ere hala sentitu dut, ez? Orduan, Euskal Herrian jaio eta ez den abestigile batentzat, aldago korrikako abestia idaztea enkomendatzea baino ore handiagorik, ez dut uste, ez? Nik horrela sentitzen dut, uste dut dela, esan izan dut, elkarrizketa batean edo beste, esan gabe, oraindik ez delako publiko korrikako abestia idatziko nuenik. Esan izan dut, nire bizitzako abestirik garrantzitsuena dela, eta horrela sinisten dut, uste dut zirkulu bat ixten dela, modu batera edo bestera esaterren, ez? Abestigintza maite dut ikaragarri, euskalgintza ere, eta abestigintza eta euskalgintza hobekien uztartzen dituen proiektua korrika dela sinisten dut, eta, espero dut jendeak gustuko izatea abestia, espero dut. Bat, nahi baduzu, esatea, zergatik orain eta korrika kantan? Uste dut Euskal Herria aldatzen ari dela, beti, aldatu izan gara, uste dut, eta aldaketa hori aldarrikatu beharrean gaudela sentitzen dut, eta askotan ere, igual pixkatxo bat azkarrago aldatuko bagina, ez, zenbait asuntotan, igual hobe, ez. Badago hor erreferentzia bat, jukean, estribillo ondorengo zati horretan, Arranoaren hegaldia lumadi berriaz. Irrintzizar bat hau gaztetan, horako zerbait. Herri berritzeari buruz ari da, ez? Zati horretan, hau da, korrikak oso inklusiboa behar du, nik uste, eta nik uste dut badela geure izaeraren manifestazio ezin garrantzitsuago bat, ez? Eta une klabe horretan, hau da, 2 urtean behin korrika aktibo dagoenean, une klabe horretan sentitzen badu, pixka bat kanpo sentitzen den horrek, zerbaiten parte izan daitekela, korrikaren parte izan daitekela, euskal izaeraren eta komunitatearen parte izan daitekela, uste dut hor garaipena badugula ere, ez? Eta ez garaipena euskararen ikuspegitik eta euskalgintzaren ikuspegitik, baizik eta gizarte bezala, ez? Uste dut halako uneak aprobetxatzea, saiatzeko mundu guztiari esaten ongi etorria dela gurean, ezinbestekoa dela, ez. Beraz, korrikako abestiaren punta de lanza hau hortarako erabiltzea ere, mezu hori helarazteko erabiltzea ere, nik uste dut ederra dela, ez. Eta neronek proiektatu beharrean, naizenen ahots horiekin proiektatzea uste dut, zentzuzkoagoa dela.